Ondo ikusten dugu mozioan aurkeztu den proposamena. Hori bai uste dugu gogorarazpen bat egin behar zala, eta da eskaera hau Pasai Antxoko herri plataforma batek egin duela, ezta? Eta nik uste justiziazkoa dela hori aitortzea. Nik uste talde proposatzaileak bai aurreko egunean, interpelazioaren egunean, eta baita gaur ere, gutxienez gaur ez du ez da aipatu ere, eta aurreko egunean oso gainetik, eta idatzizko interpelazioan eta mozioan ez da aipatzen ere, ezta? Eta hau esaten duz, interpelazioa eta mozioa ez zaio bururatu Alderdi Popularrari Donostialdeko lurralde plan partziala aztertzen zegoenean, ezta, aprobatu eta 5 urtetara. Gure gana, talde guztion gana, etorri da herri plataforma, ekarri dugu karpeta hau, eta horregatik daukagu guztiok karpetatxo berdea, inkluso oraintxe bertan erakutsi diren argazkiak bertan daude, eta nik uste justiziazkoa dela aitortzea Pasai Antxoko tren geltoki berriaren aldeko herri plataformak egindako lana. Plataforma hau sortu zen 2019an, zeren eta bertako auzotarrek aspalditik zekiten Pasai Antxoko trenbide hondartza oso infrabaloratuta, oso infraerabilia zegoela Adifen partetik, eta ikusi zutenean iragartzen zela Adifek 3 milioi euroko inbertsioa egingo zuela geltokia berrera ikitzeko, datuak edo ideiak gurutzatu zituzten eta konturatu ziren momentua zela eskatzeko tren geltoki horren berrera ikuntza pixkat mugitzeko, horrela Antxok irabazten espazioan, ezta? Eta irailean bertan hasi ziren sinadura batzuk biltzen, 2019ko irailean, lortu zituzten oso egun gutxitan ia 900 sinadura proiektu horren alde. Proiektua esan bezala oso sinplea da, ezta? Aprobetxatzea tren geltokia berrera iki behar dela, bizpahiru trenbide kentzeko, eta horrela Nafarroako hiribideak Zabaleran irabazteko, Antxok Zabaleran irabazteko, eta modu horretan Antxoko oinezkoek eta txirrindulariek batez ere bizi kalitatea irabazteko, ezta? Muchas veces se critican algunas propuestas de soterramientos ferroviarios. Se suele decir que el coste que tienen en comparación con su beneficio social, pues a veces merece la pena, a veces no. Creo que ya hablaremos de los soterramientos de Bilbo y de Gasteiz más adelante, pero en este caso lo que se propone aquí no tiene nada que ver con eso, es una propuesta mucho más sencilla y creemos que absolutamente lógica, y es la de aprovechar la idea que tiene Adif de invertir 3 millones de euros para reconstruir la estación que opera Renfe, que es de Adif, moviéndola varios metros hacia el norte, hacia el puerto, de manera que así la avenida de Navarra de Pasai Antxo se pueda ensanchar y los anchotarras ganen en calidad de vida, porque la bulevarización de dicho espacio se permitirá una peatonalización parcial y el uso ciclista. Zentzu horretan, esan dut 900 sinadura lortu zituztela, eta esan behar da Antxon 5.200 biztanle daudela. Beraz, biztanle guztien 20%ak bozkatu zuen horren alde, ezta? Nik uste oso kopuru esanguratsua da. Eta gogorarazi behar da, eta oker ez banago hori ez da aipatu ezta ere, udalbatzara eraman zela mozioa proiektu hori defendatzeko, eta udalbatzan aho batez aprobatu zen. Udalbatzan zeuden alderdi guztiek, EH Bilduk, PSEk, EAJak eta Alduguk bozkatu zuten proposamenaren alde, eta proposamenak eskatzen zituen 3 gauza. Udalak lideratzea proiektu horren defentsa, bigarren puntua zen mahai bat interinstituzionala edo instituzioen artekoa osatzea, ze bertan afektatuta daude edo implikatuta daude Adif, portua, egon daitezke Aldundia ere bai, eta noski Jaurlaritza eta udala bera. Eta 3. puntua zen informatuta izatea herritarrak, ezta? Eta pixka zentzu horretan guk EH Bildutik egin dugun zuzenketa, osoko zuzenketa, pixkat ideia horiek jasotzen zituen.
Uste baitugu jatorrizko mozioa Alderdi Popularrarena desbideratu samarra zegoela. Hasteko jartzen zuen fokoa lurralde plan partzialean, eta gure ustez lurralde plan partzialak esatea zenbait kontu proiektu honen alde oso ondo dago, sendotzen du proiektua, baina gure ustez fokoa proiektuan beran jarri behar zen, eta ez hainbeste lurralde plan partzialean. Ze lurralde plan partzial batzuek nahiko burutazio bitxiak eman zituzten bere garaian, ezta? Nik uste ez dela orain momentua goratzeko, baina 15 lurralde plan partzial daude, eta adibidez Arabar erdialdekoak planteatzen zituen gauza batzuk nahiko bitxiak gaur egungo ikuspegiekin ikusita. Orduan uste dugu hor etzala fokoa jarri behar alde batetik. Bestetik uste dugu udalbatzaren aho batezko akordio horri garrantzia eman behar zitzaiola proposamenean, eta hirugarrenik uste dut akats bat egiten zuela proposamenak, zeren esaten zuen atzeratu egin behar zela hau guztia Pasaiako plan orokorra guztiz berrikusi arte. Eta uste dugu horrek desente atzeratuko lukeela proiektu hau, eta ez dela beharrezkoa. Uste dugu posible zela hori aurrera eramatea plan orokorraren aldaketa puntual baten bidez. Beraz, gaur hemen erabakitzen dela, uste dugu pilota adifen teilatuan dagoela, berarena baita trenbidea eta geltokia, eta gutxienez, EH Bildutik saiatuko gara jarraitzen lan egiten proiektu honek aurrera egin dezan.